Intza Beristain naiz eta Mondragon Unibertsitateko Ikus-entzunezko komunikazio graduko 3. mailako ikaslia naiz. Aurten dual ikasketak hasi ditut Azetaka enpresan eta urte eta erdiko ibilbidea egingo dut hemen. Aukeratu neban eredua hau ematen dutxulako aukeria ikasten duzu bitartean lana itxeko eta lan mundura pixkat gerturatzeko. Azkenian enpresa baten egunerokoa aurrez aurre ikustiak be asko erakusten dutxu. Eta iruditzen zait hori oso aberasgarria izan lehikela gradua bukatzerakoan lan mundura ateratzen naizenean. Azetaka komunikazioa bere osotasunean jorratzen duanez, aukera ona iruditzen zait esparru desberdinak ikusteko eta hauetan trebatzeko, eta jakitzeko zein da nire lekua, argazkilaritza, bideogintza, markagintza. Gogotsunago datozen hilabetietan etorreko zaizkidan proiektu desberdinak lantzeko eta ziur nago hemen egongo naizen urte eta erdi honetan asko ikasiko dutela.